Los Angeles. Ajo, ajo, Los Angeles. Ajo, ajo, Los Angeles. Ajo, ajo, Los Angeles. Ajo, ajo. How did you get here? Ajo, ajo, Los Angeles. By train? By truck? On foot? On your hands and knees? Bueno, jo nandera Aranpaltza naiz, Urtsi Iglesias, da falta direnak Barbara Bonfin, da Marco Absalem, da guztiok Kolumbia bidarrai taldea gara. Wave goodbye to Culiacan. Wave goodbye. Wave goodbye to Ajo. Everybody waves goodbye. Wave goodbye. Climb aboard the train. Wave. Bueno, azkeneko abentura Argentinan egin dugu, Patagonia inguruan, Bariloche, Villarangostura eta inguru horretan. Tierra Viva izeneko proba izan da, eta guk egiten ditugun proba guztien antzera, hainbat egunetako proba izan da, etengabe, gauta egun, eta 500 kilometro ingurukoa. Eta egia esan ingurua oso polita izan da, eta nik uste dut leku paregabea horrelako abenturak egiteko. Headed for the other side. Sun shines brighter there, and everyone's got golden hair. They went north, they went south, maybe east. Some left out, some are rich. Iragan martxoaren 26an jarri ziren bidarrai taldekoak abian, Tierra Viva Argentinako Patagonian jokatu zen raidean. Trafulakuan zuten hasiera. Aurretik, kaiakean, korrika edo mendi bizikletan, ia 500 kilometroko ibilbidea osatu behar. Gau eta egun, ia atsedenik hartu gabe. Ongi ekin zioten probari, baina lehen gauean galdu egin ziren. Bueno, pues hemos empezado bien, pero ya cerca de la transición hemos fallado, hemos perdido el camino y nos hemos metido en un arroyo. Creo que hemos perdido un par de horas. A ver si a partir de ahora va mejor todo. Eta horre ingelesek ja abantaila hori hartu zuten, eta ordutik aurrera ezinezkoa izan zen hori berreskuratzea. Pozik gaude bigarren postuarekin, baina badaukagu horrek ere indarra eta gogoa ematen digu gehiago entrenatzeko, eta hurrengoan gu garen lehenengo postu horretara igotzen garenak. Adidas Terrex talde ingelesak hartu zien bai aurrea. Bidarraidekoek 88 ordu, 4 egun pasatxo behar izan zuten raida osatzen. Ingelesek baino 5 ordu gehiago. Hurrengo hitzordua ekainean izango dute Espainiako txapelketan. Ondoren, abuztuan Brasilera joango dira, eta denboraldia Kostarrikan, abenduan jokatuko den munduko txapelketarekin amaituko dute. Gaur egun munduko rankinean 5. postuan daude. Iaz 2 garaipen lortu zituzten Kalifornian eta Brasilen. Dena den, profesionaltasunetik oso urruti daude. Astelenean, ni 7 egon barna astelenean, así que gainera gimnasio baten lan egiten dut, así que 7 egon barna spinning klaseak ematen. Así que es Egia da, gure bizitzaren parte handia honi ematen diogula, baina ezinezkoa da. Guretzat gaur egun nahikoa da hori dirua lortzen badugu probak egiteko, eta horrekin pozik gaude. Bidarrai taldea, abentura raidak eta bizitza. Horretxek ematen baitie bizitzeko poza eta indarra.